planet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz, urte berri on? Hemen gara berriz bueltan, 2024a indartsua hasteko, baina lehenik eta behin noski, azken egunotako albiste nagusiak. Onartu eta 2 urtera ezerezean dira EAEko natura ondarea kontserbatzeko legearen puntu nagusiak. Jaurlaritzak EH Bilduren galderei erantzun die. Ez ditu martxan jarri legeak aurre ikusten dituen hainbat egitasmo. Besteak beste natura ondarearen arloko koordinazio taldea. Azken 4 mendeetako airerik lehorrena da gaur egun Europan duguna. Zuhaitzetako eraztunen bidez neurtu dute airearen lehortasuna, eta ondorio garbi bat atera dute. Gizakiaren eraginez gertatu da lehortze hori. Ohartarazi dute halaber ondorioak eragin ditzakeela gizakion osasunean, ingurumenean eta ekonomian. Emisio gutxiko lehen eremuak aurten sartuko dira indarrean. Bilbo izango da ibilgailu kutsagarrienei mugikortasuna mugatuko dien lehena, urtearen aurreneko hiruhilekoan. Donostiak eta Gasteizek ere datorren urterako iragarri dute araudia. Legez 2025erako izan behar dituzte prest. Abenduaren 8an itsasontzi batek zama galdu zuen Portugalgo kostaldean. Geroztik 5 milimetroko diametroko plastikozko bolatxoak ari dira iristen Galiziako kostaldera. Erakundeen neurrien esperoan bolatxoak biltzeko antolatzen hasi dira herritarrak. 25.000 kilo inguru plastiko izan litezke itsasora jausitakoak. Horiek azken 15 egunotako albisteak eta jarraian gainerako edukiak. Gaurkoan proiektu eder bati buruz. Gaur Kinka podcastean, Amilubi, sare kolektibo bat lurrarekin batera taupaka. Kaixoli, zer moduz? Ondo nagore, hementxe, berriz ere bueltan. Bai, oporretan izan gara, baina hementxe gara bueltan, termino gehiagorekin. Hori da, eta zer termino ekarri duzu gaurkoan nagore? Gaurkoan, gure jarduera digitalaren inguruan gogo eta apur bat egiteko, edo behintzat, ingurumenean duen inpaktuaren gainean hitz egiteko termino bat ekarri dut. Interesgarria oso, baina susmoa dut goibelaterako naizela estudiotik. Ez dizut ez ezkorik esango. Eta zein da terminoa? Karbono aztarna digitala. Ados, baina zer da, edo nola definituko zenuke? Jarduera digital askotarikoek sortzen duten berotegi efektuko gas volumena da eta CO2 tonatan neurtzen da. Gailu elektronikoek uzten duten arrasto moduko bat, ezta? Edo, hobesan da guk uzten duguna. Hori da, eta gainera urten poderioz, etengabe ari da handitzen. Pentsatu dut. Eta daturik ekarri duzu ideia bat egiteko edo? 4 datu ekarri ditut Ingurumen Institutu nagusiak jasoak. Ea, hasi ba, zein da lehenengo datua? Lehenengo datua Facebooki buruz da. Gogoratzen zara horrela logo urdin batuen sare hori? Gogoratzen naiz, Nik erabiltzen ez dudan arren, gogoratzen naiz. Adi, hau da datua, urtero 289 gramo karbono emisio sortzen du Facebookeko erabiltzaile bakoitzak. 289 gramo erabiltzaileko urtero. Ez dakit,
asko edo gutxi, baina ingurumen institutu nagusiak aipatzen duen erako asko izango da, ezta? Bai, izango da, bigarren datua hori, hause, 75 mezu elektroniko bidaltzeak autoan kilometro bat gidatzean sortzen den kutsadura adina sortzen du. 75 emailekin kilometro bat adina. Ez dut pentsatu ere egin nahi egunean zenbat email bidaltzen diren mundu osoan. Ziur zaude, ze datua badaukat. Egunean, 280 milioi mezu elektroniko inguru bidaltzen dira. Izugarria, 3ko erregela ginez gero ez dut pentsatu ere egin nahi. 3. datuari helduko diogu orduan, El País hedabidearen arabera, Googleen egiten den bilaketa bakoitzeko 0,2 gramo karbono dioksido igortzen da gutxienez. Googleen zerbait bilatzen dugun aldiro 0,2 gramo karbono dioksido. Eta pentsatzen bat gauzari buruzko informazioa bilatzen dugun egunero. Pentsa, bai. Eta 4. datua, azkeneko datua, Rolling Stone aldizkariaren arabera, Spotify erabilita 200 eta 350.000 tona berotegi efektuko gas artean isurtzen da urtean. Urtean, 200 eta 350.000 tona artean. Tona, ongi entzun dut? Bai, tona. Esan dizut lehen nagore, goibel xamarraterako nintzela gaur hemendik eta hala da. Urrengo batean karbono aztarna digitala gutxitzeko aholkuak ekarri behar ditugu orduan. Oso ideia ona hori, egingo dugu bai. Tipitapa eta taupa ari da egosten Amilubi proiektua. Su basuan eta lurraren taupaden erritmoan. Biolur elkarteak abiatu du. Nekazari, abeltzain, ekoizle, eragile eta kontsumitzaile sare handi baten babesean. Baserri soil bat da lehen begikolpean. Urola ibaiaren meandroan dago. Lur emankorrez inguraturik. Baina leihorik txikienera hurbildu eta aixe igartzen da hori baino askoz ere gehiago dela. Hala azaldu dute Mirian Arrizabalaga eta Maider Zubikarai Amilubiko talde eragileko partaideek eta biolurreko kideek. Arrizabalaga eta Zubikarai, urrenez urren. Fisikoki da Iraetako meandroan dagoen baserri bat, bi bizitzakoa. Bizitza bat da bere lurrak, biolurreko kide batzuk lantzen dabiltza. Eta beste erdia kolektiboki erosteko aleginean gabiltza. Batez ere oso lur lekua ere oso berezia da, eta lurroiek babesteko, sektoreari eskaintzeko asmoakin, modu duin batian eta kolektiboan lantzeko asmoakin, eta herriari elikagaiak eskaini ahal izateko. Bai, eta, igual, gu bizitego Amilubi da lehengo hasia, esaten dugu eusten gaituen lur horri babesteko lehengo hasia, eta pixat iparrorratza ego lurtzaindia baten, kolektiboki, Mirianek egan duen bezala, lurra ondasun kolektibo izateko nahi horrekin, Proiektuaren muina beraz zera da. Baserri erdi hori erosi eta hartan proiektu integral bat osatzeko desira. Etorkizunean gainera gaur-gaurkoz Jaurlaritzaren esku dauden lur gehiago erosteko aukera ireki dute. Eta lurraren zaintzarako eta elikadura burujabaitzarako tresnatzat erabiltzeko horiek ere. Horiek baitira besteak beste helburu nagusietako bi. Ondasunaren kolektibizazioarekin eta beste helburu batzuekin batera. Zubikarai. Ondare bat da, lurraia ondare bat darako eta lurra babestea gaur egun, azken urteetan artifizializazioa izan da eta usten dugu, badala garaia ere bai, daukan balioa ere bai, gizarteratzea elikaduratzako lurra eta lantzen duanantzako lurra izateko, orduan hori kolektibotik ere bai egitea, Releboa gero eta zailagoa da eta azkenean lehen aktibidade bat azteteko lehen elementuak eskuratzea eta hor lurra, espekulazio asko dagolako, badauka
Euskara lurra babestea bere balore oso handia eta hori kolektibotik egitea badala importantea ondasun hori kolektibizatzeko eta guztiona dan hori, erantzun kolektibo bat emateko eta sektoreari ere bai, sektoreak bizitun arazoi ere bai kolektibotik egiteko eta gero kokapenak dauka agroekologikoki oso lur onak dira, gaur egun bizi dugun krisi ekologikoan ura dauka, bai mendiko ura, bai erreka bazterrean dagolako, askotan hitz egiten da krisi ekosoziala eta badagola horrela krisi bat, guk biolurrek praktikatikan eta egitetikan erantzun nahi dio Amilubikin horreri ere bai. Orduan bat ondasuna kolektibizatzea eta biolurrek erosiko du, baina bai sare handi bat, jende askok eta eragile asko batu da proiektu honetara eta horrek ere bai egiten du filosofian ero baloretan garrantzia hartzen du horrek. Era berean, lehen sektoreak bizi duen egoera latza irauli nahi dute. Errelebo falta eta elikagaien importazioa aipatu ditu gonbidatuak eta distopiaren aurrean utopia aldarrikatu. Eta baita ere bai nahi da sektoreak bizi duen egoera, errelebo falta, elikadura kanpotik ekartzen da egun ez dugu esango, baina 80 ero asko, eta bada, pandemian igual ikusi izan da, badala esentziala, elikadura osasuntsua jatea bada eskubide sozial bat ere bai. Orduan nahi da proiektu honekin balore guzti horiek ere bai sektoreak ematen duna eta elikadura eta agroekologiak ematen duna gizarteari egiten dion ekarpen positibo hori ere bai bizibilizatu. Amilubik esaten du hor eusten gaituen lurra babestea, lurrak eusten gaitu zentzu askotan, bai elikadura sortzen dulako, baita arnasgune agroekologiko bat izatea nahi dugulako Amilubi. Etorkizuneko proiektu bat da eta pixka bat askotan distopia eta entzuten dira hor hitz asko, etorkizun negatiboa eta desesperantza asko, eta honek erantzun nahi dio egitetik eta era positibo ilusionantean eta guk horrela bizi dugu, utopiatik, distopiaren aurrean utopia. Esan bezala, biolur dago Amilubi proiektuaren atzean. Eta duela hilabete eskas aurkeztu bazuten ere, 2 urte daramatzate zu baxu horri goxo-goxo eusten. Horretarako lantaldeka antolatu dira, eta guztira 15 lagunari dira lanean talde eragilean. Zubikarai. Oantxe, Amilubi gaude 15 pertsonako talde eragile bat, biolurreko kideak gara dano, baina perfil diferentea eragileak daude, kooperatibak, ekoizleak eta herritarrak danak biolurrekoak, eta talde eragile bat, pixka bat proiektua aurrera eramaten ari dana. Eta talde eragile hortan daude bi taldeak ero, eta bat da proiektuen taldea, bari da biolurreko taldeetatikan eta pixka bat ekarpena jasotzen, bertan egin nahi da horreri, lantzeko, gero dago komunikazio taldea eta dago sozioekonomikoa. Talde eragileak baina sare zabal bat du atzean, eta arlo askotako taldeek eta norbanakoek osatzen dute. Arri Zabalaga. Kide deneri edo biolurreko sadere danari zabaldu zaio proiektua, egia da gero, pixkat hasiera batian hasi ginela proiektua aurkezten, sektorean parte dielako, biolurretikan gertuen dauden eragile desberdinei, eta oraingoz, lehenengo helburu hau erosketan edo gaude zentratuta gehien bat, eta orduan, erosketarako aliantza desberdinak lantzen gabiltza. Ez ja bakarrikan sektoretikan gertuago dauden eragilekin, baizik, beste perfil bat duten eragile desberdinekin, eta gerora eta gehiago jasotzen dugun galdera da zer gauzatuko da hor, fizikoki gero zer gauzatuko da. Eta hor bai hasi gera berriro erosketakin bezala berriro igual jatorrira itzuli gea o jatorritik hasi gea, eta biolurren lantaldetan banatzen gea, daude baratzainak, frutasainak, okinak eta abeltzainak, eta lehenengo hasi gea lantalde horien barruan galdetzen, beraiek sektorerako ze behar ikusten duten edo ze irudikatzen duten egokien Amilubin. Egia da ontxe taldeetan, erosketan hasi ginean bezala lehenengo amets bat ezela, taldeetan ere, aukera danak irikita hasi dira balizkoak botatzen, esango genuke, eta balizko hien gainean, pixka zehazten jungo gea, zer aurrera eraman aldan, baina pixkat sektorean beharrak asetu nahian, eta sektoreko gaur egun hain erakargarritasun falta duten baldintza horiek hobetzeko proiektua gauzatzeko asmoakin. Erosketaren lehen fase honetan bereziki, oinarrizko dute horien guztien laguntza. Mailegurik gabe eta kolektiboki erosi nahi baitute.
herritik eta herriarentzat, hain justu ere, Zubikarai. Lehenengo fase honetan erronka da erostea. Kolektiboki erosiko duen horrentzako maileguri gabe eta zer gabe herritik eta herriarentzat izango den proiektu hori, bizibilizatu proiektu horren helburuak eta aurrera begira zer eskaini nahi duen eta ekarpena jasotzeko bideak bat da. Egin ditugun alientzetatik jaso ditugun ekarpenak, bestea da COP57 fundazioarekin egin dugun hitzarmena eta beraiekin gaude crowdfundinga ipini dugu martxan eta sare sozialetan eta bultzatzen ari dena eta beste bidea da biolurkideen ekarpenak eta bestea kooperatiben irabazien zati hori banatzeko kooperatiba bakoitzak dauka bere prozedura eta prozedura horietan igera proiektua aurkezten. Proiektuan erronka da, 2 urtetan daukagu ordaintzeko pemuga. Orduan, erronka diferenteak ditugu. EPK 6 hilabetero ordainketak egin behar ditugu, eta lehenengo erronka da, maiatzerako crowdfundingan ipini duguna dela, 150.000 euro lortzearena herri itxulapikotikan. Bitartean baina ez daude geldirik. Dagoeneko hasiak dira pentsatzen ze egitasmo jarriko dituzten abian. Proiektuen mapa bat egin dute oraingoz. Zubikarai. Daukagu eginda Amilubik eskaini alditun proiektu mapa oso importantea ze dago. Balore agroekologiko handikoa, baita dauzkadako 4 hektarea belardi eta 5 hektarea basoa hierana ere bai, gure biolurkide diran errez kooperatibarekin ere bai, baso iraunkor baten aukerak lantzen eta basoa lantzeko aukera ere bai. Gero kokapen bezala mugikortasun aldetikan oso ondo kokatua dago eta orduan logistikoki ere bai aukera asko ematen ditu, bertan, zentralizatzeko denda kontsumo talde, bertan aukera ematen du toki logistiko bezala, dauka espazio handiak ere bai, hezkuntza, bertan proiektu diferenteak lantzeko, orduan, badaukagu proiektuen mapa bat, eta nahi duna Amilubik izan da, proiektu guzti horiekin, izan duguna, arnasgune agroekologiko bat, ez? Amilubiren munduratzeagatik bakarrik ez, 2023a ospakezun garaia izan da bestela ere Biolur elkartearentzat. 30 urte bete zituen iaz. Eta atzera begira jarrita, elkartearen bilakaera emankorra goraipatu dute bikideek. Arrizabalaga. Iraganari begira bere egunean ekoizle talde txiki bat hasi izan biltzen eta beraiek pixkat plantatzen ari zen ekoizpen eredua zalantzan jarri eta beste eredu batzuk aztertzen hasi zian eta apustu bat egin zuten ekologikoan alde, hortan ikasten eta elkar konpartitzen azkenian lortu zuten aurrera egitea eta egia da bide esango nuke oparo bat egin dutela, pixkanaka, hasieran ekoizle talde bajo bilduz, gero herritarrak bilduz, ekoizle gehiago eta pixkanaka elkartea sendotzen junda, proiektu desberdinak landu izan ditu, eta naiz da igual gizarte orokorrian nahin ezaguna estan egin, esango nuke sektoreko jende askontzako babes badala eta bilgune eta elkarbanatzeko puntu badala, azkenean babesgune badala guretzako. Ospatzeaz gain eskertu ere egin dute urte hauetan guztietan jasotako babesa. Urtez urte bazkide gehiago izan dituztela esan dute, eta horrela jarrai dezan nahiko lukete. Aurrera antzian ere sare bat eskaintzeko azpian inongo sarerik izan gabe jauzi egin zuten haiei. Beraiek ere ondela 30 urte hasi zianak, Amilubik bezalako proiektu bat ere ilusiotik bizitzea eta ikustea Biolur indartsu dago oraintxe bertan, taldean bazkideak ere urtez poliki igual egun bazkidetza ere izan laike krisian igual egon laikela, konpromiso hori urtetik urtera Biolurren ere bazkide gehiago gera. Egia da, igual herritarrak atxikimendu gehiago, ekoizleak ez daudelako igual urtetik urtera kriston pila, baina ekoizleak ere ekologikoan hasten direnak Biolurrera urreratzen dira. Orduan, 30 urte eta gero, ikustea bazkide gehiago proiektu berriakin eta oso ilusionantean ez da erronka handiak izan, haiek esan zuten sarerik gabe salto egin zutela eta gu ez bintzat sarearekin nahi gerala salto egiten, Amilubik lehen esan dugun bezala, eragile asko batu diralako, orduan, Biolur irakurketa da, 30 urte beranduago ere proiektu eta erronka berriak ditugula eta ez da gutxi.
Ba, Oli, bisita daukagu orain. Bai, badakit. Kaixo, Imanol. Agur terdi adiskideok. Ba, gaurko gaiaz askotan mintzatu gara, baina mikrofonoak itzalita genituenean. Zertaz? Autoetako bateriez. Ai, hitz egin, barre egin izan dugu. Hobeto esan da, barre egin duzue. Askotan gelditu naizelako ni bateriari gabe autoan. Baina hobe pasaiz horietaz hitz egiten ez badugu, bale? Hobe autoetako bateriez aritzen bagara horrela, orokorrean. Nik ere nahiago. Ba, bai noski, zure gaia da gainera. Baita ez, nik bateriatan itet ikerketa, baino batez litiozko bateria aurreatutan. Betiko autotan dauden bateriak berun eta azido bateriak die. Alare pozik nago gai vintageago aztertzen. Begira, ez genekien hori. Eta zertan dira desberdinak bi bateria mota horiek, ez? Betiko autoetako berun eta azido bateriak eta gaur egungo litiozko bateriak. Osagaian izaeran die ezberdinak. Hasteko bateritan daun elektrolitoa. Azido sulfurikoa erabiltzea berunezko bateritan eta likido organikok erabiltze die litiozkotan. Erreakziok elektrodotan gertatze die bikasutan, baina elektrodo hauek ezberdinak die. Litiozko bateritan grafitoa eta metal oksidok erabiltzeie eta berunezko bateritan berun oksidoa eta berun metalikoa dago. Eta zein da, desberdintasun horien ondorioa? Ba, berunezko bateriak askoz merkego die, baina haien funtzionamentuare kaskarragoa da. Adibidez, energia gutxigo emateko gai die, edo autodeskarga daukea, eolat? Ala, iritsi gara orduan niri interesatzen zaidan gaira. Zer pasatu zaio nire autoko bateriari, Manol? Autodeskarga? Ba, behar bada bai, autodeskarga bateri guztitan gertatzea, neurri handi o txikigon baldintzan arabera. Adibidez, berok autodeskarga areagotu iteu. Kontua beti gertatzeiela nahi ez diteun erreakziok elektrolito eta elektrodon arten. Erreakzio hauek nabarmenak die berunezko baterin kasun. Gatz gainazal bat sortzea elektrodon gainen, elektrolitoakin kontaktua mugatzeuna. Ondorioz, elektrodon zati hauek erabilgarritasuna galtzeue. Baina ziurrenik, hau etzan zuri gertatuko zitzaizuna, ez da olatz? Ez, nik argiak piztuta utzi nituen. Alegia, energia eskatu aritu zen zure autoa bateriai. Eta geozta gehiago eskatu, ordun eta itzulezinagoa gertatzen dan erreakzioa gertatu zen. Baina bateriak ez aldira kargatzen autoan ibiltzen garenean, urrengo gunean ederki piztu nuen motorra. Bai, hala da, kargatu iteie. Pentsa zure bateria botila badala. Eta hasieran 2 litro biltzeko gaitasuna duna. Demagun motore arrankatzeko litro erdia behar dela. Litro erdioi hasieran eman, baino geroago berriz kargatu itea, berriz bete itea. Botila hauek maila jakin batetik aurrea deskargatuk izan ondoren tamaina txikigokok bihurtuko ie. Alegia, kargatu gabe, geroz eta gehiago erabili, gaitasuna galduko hue. Baina erabiliko banu, gaitasun hori irabazi egingo luke, ala ezin da berriro lehenoko gaitasunera itzuli. Gutxi erabilita, kargatuko bazenu, etzenuke gaitasun galera hoi eukiko, bateria etzan degradatuko. Ados. Beraz, erabilera ona eginez gero, bateria bat ez da degradatzen, baina nik egiten duan erabilera eginez gero, bateria degradatu egiten da. Ba, ziurrenik argik piztuta utzita, bateria hoi degradatzen juntzinan pixkanaka. Noski, baina izan daiteke argiak piztuta uztea, ala zaizauden bitartean irratia piztuta izatea eta horrelakoak, ezta? Bai, azkenen bateriai lana eskatzea. Gaurkoa laburtzea beraz oso erraza da. Oli, eraman autoa tailerrera eta aldatu bateria. Bai, ulertu dut mezua. Eta uste du gainera lehen aldia izango dela mekanikariari zerbait ulertuko dio dana, eta hori, aizu, ez da gutxi. Hoi da, eskerrik asko honea gonbidatzeagatik bikote. Eskerrik asko zuri. Hori da, eskerrik asko, agur. Kaixo berriz, Oli. Kaixo berriz ere, bai, eta zer berri honekin hasiko dugu 2024? Ba, urte honetan bertan indarrean jarriko den berri batekin. Ara, oso ondo, eta zein da ba, berri ona, bota. Ba, emisio gutxiko lehenengo eremuak aurten izango direla indarrean 2024an. Emisio gutxiko lehen eremuak, eta zeintzuk dira horiek? Ba, oso kutsagarriak diren ibilgailu guztiek sarrera mugatua duten eremuak dira. Ulertzen dut, eta zer diozu orduan, aurten jarriko direla indarrean?
Bai, eremu horietako batzuk behintzat, bai, izan ere 2025erako, datorren urterako eremu guztiek egon beharko dute indarrean. Emisio gutxiko eremu horiek indarrean jartzeko prozesua aurten hasi eta 2025ean bukatuko da orduan. Hori da, Hego Euskal Herrian 50.000 biztanletik gorako hiriek ezarri beharko dituzte, eta Ipar Euskal Herrian aldiz, 150.000 biztanle baino gehiagokoek. Euskal Herriaren kasuan orduan, Baionan, Bilbon, Iruñean, Gasteizen, Donostian ere bai. Barakaldon, Getxon eta Irunen ezarri beharko dituzte. 8 hiritan guztira. Hori da, eta Bilbo izango da lehena urtearen lehenengo hiruhilekoan. Segituan orduan. Bai. Eta zertan lagunduko du neurriak? Emisioa gutxitzen bai, beste zerbait? Bai, horixe, zehazki hirietako ongizatean eta klima larrialdian eragin nahi dute emisio gutxiko eremuek, gaur egun errepideko garraioak sortua da, atmosferara isurtzen den karbono dioksidoaren 15%, baina karbonoaz gain trafikoak beste hainbat gai kutsagarri ere askatzen ditu, eta horiek hirietako aire kalitateari eragiten die zuzenean. Aire kalitateari eta orduan guri ere bai, ezta? Bertan bizi garen izaki bizidun guztioi. Pentsa, Europako Batasunaren arabera 240.000 heriotza goiztiar eragin zituen aire kutsadurak 2021ean blokeko herrialdeetan. 240.000 heriotza goiztiar. Kopurua izugarria iruditu zain nagore. Iritsi gara amaierara. Bai, eta azkar pasa zait gaurkoan, oporren buelta izango da. Izango da, bai, baina ez zara laburpena egiteaz libratuko. Ez da libratu nahi ere. Ea, karbono aztarna digitala zaritu gara hiztegiaren atalean, Biolur elkarteak martxan jarritako Amilubi proiektuaren berri izan dugu erreportajean, eta aholkuen atalean autoetako bateriez eta horrekin lotutako kontuan hartu beharreko ez aritu da Imanol Landa Medrano. Osongi, eta amaitu kantuan amaituko dugu? Beti bezala, eta zer kanturekin? Gaurkoan Mugan taldearen Emari kantuarekin. Amaiera ederra. 15 egun barru elkartuko gara berriz hemen berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, haizeak adina jakiteko. Eta gogoratu, 15 hitzordua egin ahal izateko berrialagunak beharrezkoak ditugula. Beraz, gustura entzuten bagaituzue, arpidetu buletinera eta egin berrialaguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Eskerrik asko zuri, Nagore. Jarraitzen bainagian birak dira udan onena saiatzen naizta hainzu zen zaude nire aurrean hilda gaude, bizirik ez bagaude, dena dugu irabazteko.
hilda gaude,